1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Jeup, bai, badakit pasaden astean Aretxabaletarrei adarra jotzen pasatu egin nintzela, ezta? Zer? Vale, igual gehitxo zauz laguntzen, eskoletzarrei. Bai, zuk uste oso larri garriko dela? Nire herrixaleku nian geraketia guruti, bai? Bai, baina bueno, alboko errezapi igual, atxabaltarra batez be igual, azarratu aldirein, ez da? Atxabaltarrak? Atxabaltarra fondaitxezela urkulura pasegoan. Ala, guazen estankora. Bai, pasatu egin nintzen, eta orain zer? Ba, norbere herriaren alden, batek edo zer gauza egiten du, eta gero handik ateratzen zara, eta zer? Claro, Aitor, eskorietzan jiji jaja eta hemen atxabaltan, eskutatu, megairten kapora. Bai, a ber, badakit, baina debagoieneko trivialakin aurreren behar dauela. Baina zu, ez da bat ere samurra, Aretxabaletarren kontra esandakoak esan eta gero, oin auskalo bat urteten da kalera triviala behurakin itxen. Venga, urten kanpora. Ai, venga, guazen. Ei, zer? Gero arte, ondo? Bai, bueno, agur. Zu bai gaur guapa eta dotore urten zarela kalera, hori da hori portia daukotzuna. Ei, zer? Entrenamentura, venga, haupo da! Elegante, Ai, zu bai zarela jatorra, eske jateko modukoa zara, Haupa zu, guapa! Patxa hondi bat zuretako. Kuadrilla. Zui pai giro edarrian, gaurkoan, danon tragua, bai, ondo entzun duzu, danon tragua, neure kontu, bale? Venga, gero arte. Bai, Aitor, eta zer dirukin ordaindu behar duzu tragua? Pelotero mandu hain da zaoz, Bueno, bai, eske pasadan astian pasautakoak eta gero, atxabaltarra pixkatxo bat geure terrenora karri behar ditxu hau jolasian azteko. Baina, bueno, nik uste dut, eta zuepe adoz egongo zaie, posik utzi ditugula ja Aretxabaletarrak eta debagoieneko trivialakin Aretxabaletan azteko prest gazela, ezta? Guazen. Guturan zalak ere prest ditugu eta bakoitzean 10 galdera. Aretxabaletarrek zein kolore hautatuko dute lehian ibiltzeko, berehala ikusiko dugu. Galderak nork hautatuko dituen pentsatu behar dut orain. Begira, belarmetan. Hemen dotore jasten dute barrura sartu eta ia sobre hautatzen duten herritarrek galderak erantzuteko. Aupa Idoia, hementxe, lan eta lan. Gu elegante jasten gara saiorako, baina elegante jasten da dendara etorri gara, belarmetara. Atxabaltar danak eta debagoien dardana bertara gerturatuz gero, dotore jantitxa. Guapo. Hombre, Guapa. Ointxe esan duzu. Hementxe gabiz gu, debagoierneko herritxarrak pixkatxo bat zirikatzen eta piki eitzen. Eta atxabaltara aste honetan protagonista 10 galdera erantzun biko daue, herritxarrakoitzak bana. Baina jolasian hasi aurretik, galderak erantzun beharrekoak itxu-itxuan hautatu beharko die. Zeuri emongo zugu responsabilitate hori. Zailak ala arreza gurozu atxabaltarren dako? Zailak. Zailak? Bai, etxambre. Atxabaltak ez dizela irabazia, da? Martxa. Hortxe, bizitza zen nabigu. Badoko konfiantza eurengan, noski. Hombre, bizibilidad, eta gero herritxarrak euren herrixatik dana eta geixo emongo dago. Hombre. Ondo Idoia, zeure eskuetan, elekiru kolore bat? Morea, hortxe, hemen da zen, 10 galderak erantzun beharko dituzte herritxarrak bizi-bizi ibilita. Ia 10 izan bat asmatzen da bien, ezkerrik asko. Venga, sorte hon. Agur, urrengo arte! Bueno, hemen harrapatu zaitugu hemen lanean furgonetakin jakin eta gu galdera badaukagu Aretxabaletarren alde apustua egiteko. Galdera asmatuko duzula uste duzu?
ez dakit. Ikusi egin behar, ezta? Bai. Hemen trivial egiten ari gara, Aretxabaleta, Arrasate, Debagoieneko herrien artean, eta ikusiko dugu herri bakoitzean, nork dakien gehiago berari buruz. Zuretzako galdera Aretxabaletarren alde egiteko. Nola du izena Eskoriatzako alkateak? Bueno, abizena, Zubidarreta, da izena bai. Eta izena? Jo, nirekin egon da lanien da bai. Zurekin lanean egon eta ez dakizu bere izena? Eskaia burua ja da galduta dugu dira. Bueno, Aretxabaletarrak lagun egin behar ditut eta laguntza txiki bat emango dizu. Jotarekin azten da bere izena. Bai, Josera. Nola? Josera. Eta bizena? Zubizarreta. Josera Zubizarreta, hortxe apuntatu dugu. Ia asmatu duzun eta Aretxabaletarrentzako rankinerako puntu bat lortu duzun, eskerrik asko. Agur! Vale, bueno. Venga, torri, bai. Bueno, bikote, zuekin egin dugu hemen Aretxabaletako plazan. Aretxabaletarren alde lehiatzeko prest zaudete? Gauza bat, Bai. gu ez dakit asko euskeraz. Baina erantzuten galdetzen baldin badizuet nik galdera bat eta lau aukera eman, Bale. Bai. erantzungo duzu, ezta? Sí, bai. Oso ondo, venga. Bueno, bikote, zuekin egin dugu hemen Aretxabaletako plazan. Aretxabaletarren alde lehiatzeko prest zaudete? Bai. Bai. Aretxabaleta Debagoieneko trivialean gainerako herriekin garaile izango da edo ez? Ez. Ez! Galdu egingo du! Ez dakizu? Bueno, zuek zuen aletxoa jarriko duzue. Nik galdera bat luzatuko dizuet, galdera bat egingo dizuet, eta galdera horren erantzuna asmatuta Aretxabaletak puntu bat irabaziko du. Lortuko duzu Aretxabaletarren alde puntu hori? Bai edo ez? Bai, oso ondo. Nik egingo dizuet galdera, eta lau erantzun posible eman da. Zuek hautatu behar duzue zein den zuzena, bale? Bale. Bai. Galdera hau da, zein ez da azken urteetan Aretxabaletan sortutako musika taldea? Eta aukerak dira, Screamers and Sinners, Ut Strings, Nil edo Perlata? Bigarrena. Bigarrena? Ut Strings. Eta zu? Perlatan. Bale, batek Perlata esaten du eta besteak Ut Strings. Bietako baten aldeko apustua egin behar duzue. Hautatu bat, biok, berdina esan behar duzue. Bigarrena. Perlatan, dika perlata, ya está. Bale, perlatan. Perlata oso ondo. Perlata da zuen erantzuna. Eta nik orain ezaten baldin badizuet, aukera ematen dizuedala erantzuna aldatzeko aldatuko zenukete, ero horrekin aurrera lehiaketan? Ya, con ese. Horrekin aurrera, Sí. ez da? Oso ondo. Ba ikusiko dugu, asmatu duzuen ero ez. Asmatuz gero, Aretxabaletak puntu bat. Eskerrik asko bikote, agur! Agur, ondo bat. Hor, eskilera gora datorren kuadrilari galdetuko diogu hurrengo galdera, torri. Barkatu galderatxo bat, eingo dutzuet. Badakitzu zuek zerrendatzen Eskoriatzako 3 elizate? Ez. 3 elizate, galdetu lagunei, aber zeintzu dian, Aretxabaletarrendako puntu bat irabaziko duzue. Ez dakit. Ezan baten bat, asmatzeko. Bestela puntua galduko duzue Aretxabaletarren alde, Ez dakit. Ez dakizu? Aretxabaleta puntu bat galduko du. Galdetu lagun bati, deitu telefonotik lagun bati. Aber badakien, deitu, hartu telefonoa eta deitu. Aber badakien, esan, behar ditut Eskoriatzako 3 elizateren izenak. Deitu lagun bati. Eta jarri altuan, mesedez. Duk entzuteko, bale? Eta horrela puntua lortuko duzu Aretxabaleta, ze Arrasatekin, Eskoriatzekin, Oñatikin konparatuta, hortxe dabil, Aber hartzen dizun lagunak. Zuk esan laguntzeko. Guk gurutatu egingo ditugu, sortea izateko eta telefonoa hartzeko, Hartzen du telefonoa? Ez. Aber, jarri altuago, guk entzuteko. Hori. Uxue. Laguntza behar du, Uxu hemen, Goiena Telebista. Zure laguna ari da laguntza eske. Eskoriatzako 3 auzo zerrendatu behar ditu. Badakizkizue Eskoriatzako auzoen izenak 3 behar ditu, elizateak. Lagunei galdetu. 3 auzo, 3 elizate, Eskoriatzako 3 elizate. Intxartxueta. Intxaurtxueta, bat esan duzu. Beste 2 behar ditugu, ia asmatzen dituzue. 3 elizate behar ditu, zuen laguna.
Apotza esan nahi. Bale, apotza esan duzue bat, beste bat esan duzu intxaurtxu eta bat falta da, hirugarren bat. Konfiantza handia daukazu zure lagunengan, dana utzi duzu beraien eskuetan. Intxaurtxu eta apotza, bat falta da, hirugarrena. Denbora bukatzen ari da, hirugarrena falta da. Elizate bat behar dugu. Eskoitzakoa. Eskoriatzako elizate bat behar dugu. Zein? Ez dakizue gehiago? Ba, izen bat asmatu zehiru behar ditugu, intxaurtxu eta apotzaga eta bat falta da. Bestela puntua galduko duzu, Sarimut. Bueno, Sarimut, apuntatu dugu, Sarimut. Apotzaga eta intxaurtxu eta ia asmatu zuen, eskerrik asko. Ze garrantzitsua izaten den lagun onak edukitzea, Honek bezalako lagunak izatea oso garrantzitsua da egunerokotasunean. Batez ere, gurekin lehian aritzeko eta puntuak irabazteko noski. Barkatu, galdeatxo bat bakarrikin gotzuet. Bale, lasai bala, autobusera joan, agur. Dakitzu Aretxa Baleta zenbat auzo dauko, Ezan zenbaki bat bakarrik, zenbaki bat ezatia bakarri da. Bale, eskerrik asko. Barkatu dikote galderatxo bat, Aretxa Baletak zenbat auzo dauzko? Zenbaki bat ezatia bakarri da, 9, 10, 8, 7, zenbat uste duzu daukila? Aretxa Baletak zenbat auzo dauzko? Ez dakit. 9, 8, 10, zenbaki bat ezan. Aretxa Baletan alde jokatuko duzu. Asmatuz gero, puntu bat Aretxa Baleta jomukutau. Zenbat izango zeuke dauzkela? Batetik 10 da, erantzun zuzena, ja hortxe laguntza. 9, oso ondo ikusiko bola dan, eskerrik asko. Asmatu dote du. Aretxa Baletarrak oraindik ez dira oso lagun gureak. Kanpoko batek erantzun behar guri galdera. Hau pagotxa daukaguna herrian, espero dut saio amaierarako gure lagun ere izatea. Bestela jai daukagu. Hirukote, galderatxo bat dauka zuentzako, Beste bat gure Samurra da. Azkarria hitzak badakitzu ezer esan gure dauen? Azkarra? Azkarria. Azkarria, oin momentu hortan ez gogoratzen. Osagai bada. Zer esango zeuke dela? Atxabaltarren alde hola puntu bat irabaziko zu, hemen lehiaketan. Azkarria? Bai. Azkarra? Ez, beste bigarren aukera bat emango dizut. Ez dakit, Txaber, zei dozu. Azkarriak jateko zerbaitekin dauka zerikusia. Ez. Ez dakizu zer den? Ez. Venga, hitz bat esan, zerbait esan, eta hori gordeko dugu erantzun moduan, gero ikusiko dugu asmatu duzen edo ez. Azkarria, zer da zuretzako? Nitzat azkarra. Azkarra, hortxe apuntatuta, ikusiko dugu bai asmatu duzen edo ez, eskerrik asko. Bale. Agur. Bueno, delarte. Debagoien nien da, zerrixetan eta ibiltzen dien hitzak eta gabitz, jenti galezketa, ezauketako jentiak eta hola. Eta azkarriak esan gure daule lebadura. Baitu, gauza bat gexeu dakitzetan. Hori ba. Da, lebaduria, legamia. Bikote, galdeatxo bat dauke zebeintzako. Argazki bat erakutziko zuet eta Atxabaltako zein lekudan uste duzuen, esan bizten zuen. Zer da? Kuartela, guardia zibiliztok ikusten horrela. Guardia zibilan undau ba? Hor, bentano, zi. Hor, trikorniu, Trikorniu dau? Orduen zer da? Kuartela, zer izango pa. Seguro zaz ez da? Bai. Ikusi ingo, hemen gabitzen Debagoieneko herrixen arteko triviala. Aber, zein edakizen bere herrixen inguruen gehiago. Atxabaltarrak izango die gehixen dakizenak Atxabaltan inguruen? Hori itxaixat, importabide. Kanpoko gehiago? Ala, Atxabaltarrak jakingo gehiago. Bueno. Atxabaltarrak, hemen orduen Guardia Zibilak ikusi itxezu, ez da? Trikorniu, uste dut. Hor bai, trikorniu hor biztan. Ondo, ikusiko, asmatu duzuen, eskerrik asko, pareja. Nana egixe ez ezan, Ikusur batzuk bezan medi eta, Bai, eta zu izan duzu egisa lakazurra? Egixe, hor ikusten da baina, Ondo. Hala ba, gero arte. Agur, eskerrik asko, pareja. Gero arte. Ez ni eskuitzarranaz. Baina ze irudimen dauka bikote honek? Zuek hemen argazkian ikusten duzue norbait dagoela bentanati begira, ala? Edo trikornioak ikusten dituzue? Zakit, hemen Atxabaleta, ze aixe jotzen duen, kontuz azkar joan beharko dugu hemendik urrengo herrira bestela, zoratuta bukatuko dugu. Kuadrilla, galdeatxo bat dauke zuentzako, Egunon, euskeraz bai? Euskeraz bai, zeu bai. Samurra da. Kurtzebarriko gurutzia,
Kurtzebarriko gurutzian mendikua, zein lurretan dau? Kurtzebarri mendixa Atxabaltakoa da, ezta? Eta hori nik galdetzen dut gurutzia, zein herritan dago? Atxabaltan ala Eskoitzan? Eskoria da. Eskoitzan, esango zauke? Seguro? Jo, Gurutzia Eskoitzan? Segurísimo. Segurísimo. Ondo, ba ikusiku, Eskoitzak bezaten dago, Eskoitzan dauela, Atxabaltar danak berdina ez da bezaten. Atxabaltarrak entzuten butu gero, kalien. Beraki, Agirre, a ver, que soluciona este. A ver, Kurtzebarri mendixan gurutzia, Eskoitzan nagala Atxabaltan dago. Nik uste dut Atxabaltako dala. Seguro esaz? Bai. Gurutzia nabil mendixa esaten da Atxabaltarra da, Eskoitzan esaten dago, gurutzia Eskoitzako lurretan dagoela. Ni naz Atxabaltako baina uste dut Atxabalta dala. Usteot, ezin nik esan. Ondo, bortxea puntuko Atxabalta. Vale. Aber, asmatu duzuen uste. Ezin nik esan, Honek fijo. Eskoitza esan duzte? Nik Atxabalta esan dut. Oso ondo ba. Eta zu? Eskoria da. Eskoritza, oso ondo, Atxabalta Eskoitza. Bixetako baten aldeko apustu bain, erabaki bat. No me mires a mí. Tú eres el técnico aquí, Agirre, joder. Yo tampoco. Sí, yo tampoco, yo no tengo nada con Kurtzebarri. Zuk esan, Eskoitzaro Atxabalta, zein apuntuko? Nik Eskoriaza. Ba, Eskoriatza apuntu du. Aber, asmatu duzun, eskerrik asko? Hau, arrasaten da hemen debagoienean da ibiltzen da lehenaukuak eta ibiltzen hauien, enda. Ze uste duzu, bai, ze uste duzu izango dagoela, esan zeo zer? Enda. Enda. Ba, ez dakit. Lehenengo letra laguntza txiki bat emongo dut, erantzunana da zer da? Enda eta pista bat emongo dut, Atxabaltai lagunduen behar Jakobe bai apurtxo bat, Claro que bai. Hementxe pista bat emongo dut. Mendira joan zan, enda lurrera erorri zan. Zer esan nahi dau, enda hitzak? Eta? Uste duzu puntu irabazi dozula Atxabaletaren alde? Ez dakit. Zeinek irabaziko daude bagoien arteko triviala? Atxabaltak, Eskoitzak, Arrasate? Ba, Atxabaletak. Seguro esaz hori. Claro que bai. 10-tik 10 asmatuko duzuen? 10 galderetatik 10? Ni, oin? Ez, danon artian. Zeuk bat erantzun duzu eta ikusiko asmatu duzu. A ber, asmatu duzen. Ikusiko, eskerrik asko. Bai, zeuri, bai, agur. Atxabaletarrak ezin dira kexatu ez didala ezer lagundu, Laguntza txikia baino handia ematen ari naiz. Orain Eskoriatan izango dut arazoa, etxera noanean. Ikusiko dute Atxabaletarrei ere laguntza txiki bat eman dietela nire ganatzeko, ez daitezen azarretu eta agian harriak botako dizkidate herrian ez ezartzeko. Hala bada, Atxabaletan zuotako norbaitek etxean leku txikitxoren bat egingo dit, mesedez. Debagoienien trivial bat eitzen gabitz. A ber, zein herri dakixen beran inguruen geixau. Eskoitzan 10 pregunta intxu hau, Munrauen beste 10 ingo intxu hau, Oñatin beste 10, eta oina Atxabaltan gabitz. Orduen, 10-etik, zenbat azierretan dagoien herritxarrak, horren arabera rankinien gora ero bera egongo da. Nik zurin gutzut Atxabaltako pregunta bat. Asmatuko duzula uste duzu? Ba, hori, intentako gu, Bai, ez? Atxabalta lekunin gehatuko da rankinean. Bai. Goixen, lehenengo postuen? Bai, gaurko unien bai. Gaurko unien bai, ikusiko. Nik hemen duke preguntia. Zein ez da Atxabaltar ospetsua? 4 izen emango dutzut eta zuk esan bikostezu zein dan 4 herrietatik Atxabaltar ospetsua ez dana, bale? Bale. Lehenengoa, Kepa Errasti, bigarrena, David Errasti, hirugarrena, Alberto Iñurrategi eta laugarrena, Oiana Arana. Zein ez da Atxabaltar ospetsua? Ba, neskio guztok. Bai. Ba, xe. Oiana Arana? Bai. Seguro esaz? Bai. Ez bozu azertau, puntu bagaltzen dozu Atxabaltan alde, eta azertau bozu, irabazi. Bai. Oiana Arana zen dozu. Atzena, bai, lagorrena. Hortxe, apuntau du ba. Beak esaten daue, hanguak, are gainduko dugu batxian. Ez. Bueno, hainketako neuna honien. Hori ba. Agur, bai. Ondo, berak esan dau, Oiana Aranak, esan dau, ez dala Atxabaltako ospetsua. Zuk zein uste duzu ez dana? David Errasti, Kepa Errasti, Alberto Iñurrategi ero Oiana Arana. Ez dana ospetsua. Ba, hori, Oiana, ba, bale. Hori izango da. Ondo, hortxe ez hau nadi, ez da? Apuntatu, ikusiko ba, asmatu du nero ez. Zui segi, olako txe humoriaz, da gero baztetxeko geude bai. Zer dago baztetxeko gaur? Jaku lehenengo ensalada zerak, ensalada tomate eta gero porru goztxea guztako. Atxabaldako tomatiaz? Bai, etxekuak, Atxabaldako etxekuak. Etxekueki? Gure oso ontxeak utzikoak, Tranquil. Eleante, bueno, eskerrik asko. Eta gauleka patatak,
eta gero, gainekua, o gurok lomo de cerdo, Leante, o bazkalduko. filetes de pavo. A ber, roin hemen, telebizun bezalden ikusten da zen dana gero, etorri txagatun, Horri danok, plan ederra, bertara denok bazkaltzera ero afaltzera joatea. Ze iruditzen zaizu datorren astean egonean, 9:30 hitzordu egiten baldin badugu, eta bertan, bisibil ikusi eta sabela bete, plano berik ez dago, Markatu, galderatxo bat egingo dut. Samurra, bale? Mentia, txabaltan topoin jau zeuaz, eta debagoieneko triviala itxengaz. Aber, zein herrik dakixen, beran herrizan inguruen geixau. Eskoitzak, atxabaltak, oinatik eta orduen herri bakotxin itxen du 10 pregunta. Herri txar bakoitzai bat. Neu zer ingotzut bat, bale? Aber, azertan duzun. Asmatuz gero, atxabaltarren alde puntu bat irabaziko zu. Eta bestela atxabaltak puntu bat gutxe okiko dago. A ber. Oreixe hitzak zer esan gure dago? Orain? Oreixe. Oreixe eta... Oreixe ez da kaitza ero... Oreixe aixe... Zatarrak, horixe, ez dakit. Eta denporan asunto bada, ez dakit, aixiena, ero horixe da. Ez que, karo, ez da, izaten da hori berue, aixe berui, ez, horixe da gau. Olako zerbait. Olako zerbait. Nik badakit asmatu duzun edo ez, baina zuk uste duzu asmatu duzula ala ez? Jo, uste baietz. Uste duzu baietz. Eta nik aukeria emango banotzun erantzuna aldatuko zauke ala ez? Ba ez, porque hori da petxeta hotena. Zeinek irabaziko dau rankina, trivialian? Atxabaltak, eskoitzak? Atxabaltak. Dudarik, ez da? Bai. Haupa atxabalta? Hombre, eskerrik asko. Gero arte ikusiko? Azertau dute? Ikusiko, asmatu duzun ala ez? Ui, barkatu. Are, txabaletarre jarri diote 10 galderetako bakoitzari erantzumana zuek etxean ere bai, ez da? Eta orain jakin nahi duzu zeintzuk diren erantzun zuzenak. Bai, zuzena bil? Ba hemen gaurko galeraren erantzunak zeintzuk diren. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Ikusi dituzue galderen erantzun zuzenak zeintzuk diren. Erantzun zuzena jakin da, bisi-ibili bazarete jakingo duzu are txabaletak zenbat puntu lortu dituen, ezta? Eskoriatza, Arrasate eta Oñati gainditzea lortuko zuen. Hona hemen rankina. Kaixo, Koki, ze moduz, hementxe, kilokara etorri gara gaurkoan, are txabaletan denda bereziren batero baldin badago, produktuekin eta granelera hartzekoa, hauxe delako, hemen erdiko kalean dagoelako. Herritar asko gerturatu eta gainera beti beteta goten da jente, zau, ez da, Koki? Bai, beti, jendea etortzen da eta oso gustora dabil jendekin eta herrikin eta dena, bai. Loka esan dugu. Berezitasun txiki bate badauka, hain zuzen ere granelera hartzen direlako eta bertan dauden produktuak ere ekologikoak direlako eta, badaukate beraien berezitasuna, ez da? Bai, dana ekologikoa da eta granel eta saiatzen dugu veganoa baita, dana naturala eta hori da gure linea. Gara herritarrak leian jartzen ditugu, gurekin beti eramaten dugu herriko bertako komertzioko produktu bat, dela granelera ero direla aguakate batzuk, ero dela gazta bat edo buskantza batzuk, eta gaurkoan aretxabaletan ona esetorri gara, kilokara, bera ere 0 kilometrorekin bat egiten duen referentziasko denda delako, eta nahiko genuke granelera adibidez, ez dakit, Tolosako abarrun batzuk edo hartu, eta gero ia herritarrak jokoan jarriko ditugu, ia asmatzen duten, zenbat pixatzen duten, asmatuko dute? Oso
ondo. Duzu asmatuko dutela? Ez dakit, ni konfunditu naiz eta beti nago pesokin eta, bueno, espero dut que lo hagan. Asmatuko dute. Gerturatuko gara koki eta mango didazu, pare bat eskukadaka edo. Vale. Eta koki jartzen didazun bitartean. Ez dakit hemen herritarrak gerturatzen direnak, zer dan? Gehien erosten dutena edo? Hemen, legumbre dana asko saltzen du, baino legumbre Tolosako babarruna asko saltzen du, gero infusioia, hori da muy fuerte, bai. Aretxabaletan asko. Bai, asko, txokolatea baita, bueno, gauza gutxi gora bera danak, baino hau, bueno. Oso ondo, geuk hau hartuko dugu. Saltzen baldin bada, geuk ere Tolosako babarrunak hartuko ditugu. Ez dugu erakutsiko zenbat, bedaiek asmatu beharko dutelako gero zenbat dagoen, Zuk bota horrela pare bat palakadatzu? Vale. Horrekin nahikoa. Eta guk eraman egingo dugu orain kalera, eta ikusiko dugu herritarrekia pisua asmatzen duten. Ezkerrik asko, Koki. Vale, zuei. Arte, guazen, etorri. Ia asmatzen duten. Tolosako babarrunak eskuratu ditugu kiloka Aretxabaletako dendaren eskutik. Eta 50 euroko bonoa ere Aretxarteren eskutik badaukagu zuretzako. Etxoin, euki bai, baina non? Zakit, galdu egin dudan, ez dut? Eskerrak nire laguntzailea fina den eta hementxe daukagun. Eta ikusten duzue, zure izena jartzea bertan bakarrik. Falta da, Aretxabaletako denda hauetan gastatzeko aukera izango duzuna. Zer egin behar den? Babarrunen pisua asmatu. Aretxabaletarrek asmatuko dute? Guazen galdezka. Bueno, bikote, zuen gana gerturatu naiz, hemen ikuste dituztelako gazteak, jatorrak, irribarre bat hauan, eta horrelako partaideak behar ditugulako gure bisibili lehiaketa honetan, Trago bat gero trukean atako idazu, ezta? Bai, noski. Beti eskatu eta eskatu. Eta alaxe ibili gara kiloka dendan, hemen Aretxabaletakoan, beti gure lehiaketan badakizue bertako denda bateko, konbertzio bateko, produktuak izaten ditugula, eta partaidek asmatu behar dute zenbat pixatzen duten. Gai izango zarete asmatzeko, Tolosako babarrun hauek zenbat pixatzen duten? Saiatu beharko gara. Argiak zarete pixuak eta asmatzerakoan? Ez asko. Ez asko? Ez. Baina, bueno, gaurkoan gainera trukean sari irabaziko duzu, Bai, hori bai. Biotako nor izango da gehien gerturatuko dena, ero asmatuko duena pixu esaktua? Nik asmatuko dut. Barik. Osea, norbere bere buruan alde, oso ondo. Ikusiko dugu biotako nork duen arrazoia. Zuek etxean egin apustuak, berak edo berak, biotako nork irabaziko du, hartu babarrunak eskuan, eta zango idazu zure ustez, zenbat pixatzen duten? 100. Bai. 100 gramo esan dituzu, bale. Eta zure ustez? Nik gutxiago, nik 75. Bale, bikote. Ez nahi izan maltzurra eta mango dizuet bigarren aukera bat. Bale, zango dizue ja. Biotako inork ez du asmatu zenbat pixatzen du zen, nik lehen pixatu dut. Orduan, esango dizuet berriz izateko. Baina 50 gramo eta 100 gramo baino gehiago pixatzen du, 75. Bueno, 60. 100 gramo baino gehiago pixatzen dute babarrun hau. Zuek erosketa asko granelera eta ez dituzu egiten, ez da? Ez, 110. 110 gramo oso ondo, eta zuk? Pues ez dakit, 200. Bale, egin dituzu zuen apustuak. Aldatzeko aukera mango banizue berriz aldatuko zenukete, edo ez? Ez. 200 gramo eta zuk esan duzu barkatu? 110. 110. Ikus dezagun zenbat pixatzen duten. 550. Batek esan duzuelen 75 eta bestea 50 gramo. Sin más. Zuk esan duzu, zeuk asmatuko zenuela, orduan hemen txemango dizugu zure Aretxarteken bandigun, 50 euroko bonoa, bertako hemen atzean dozkazun, dendetan, Aretxabaletan, gastatzeko. Zer falta zaigu hemen, irabazlearen izena jartzea, ezta? Bai. Zeu jarri, guk ez dugu tramparik egin eta nahi, Hortxe jarri. Ruben Ginea. Abizenak biak? Bai. No. Hortxe zuretzako 50 euroko, Aretxabaletako denda horietan gastatzeko, eta zu ez triste jarri, kilokako 515 gramo pixatzen dituzten, eta inpresiatu diren hemen Euskal Herrian, Tolosako babarrunak eskuratu dituzulako. Baskaltzera gonbidatuko gaituzu? Bai, noski. Denoi, pantailaz bestalde daudenei ere bai? Guztioi. Bueno, hemen gelditzen naiz, trago bat hartzen. Hala, agur!
gaurko sariak banatuta egin dugu, Aretxabaletako geldiunean egin beharrekoa. Ez nuen espero Aretxabaleta hain ongi ibiltzea gurekin lehia honetan. Eskoriatzat Aretxabaleta oraingoz, top ditugu gainerako herriekin alderatuta. Datorren astean hone hongo garen? Ez dizuegu aurreratuko. Antzuolan, Leintzgatzagan, Aramaion, batek jakin. Hori bai, gurekin bizi ibili beharko duzu eta guk ezustean harrapatuko zaituztegu gurekin jolasean aritzeko. Eta gogoratu, jolasean esan dugu, zauden lekuan zaudela ere, astero gurekin 3 galdera erantzunda jokatu dezakezula, goiena.eus atarian bizi ibili atalean. Eta nola ez, trebeena baldin bazara, herrigorako saskiberdea eskuratuko duzu. Beraz badakizu, bizi ibili eta saria eskuratu!